The name of our restaurant is Mahai, a will present our restaurant project. Vamos a empezar. Lehenengo platera, bakarriatu baterekin da, bigarrena izokina brokoliarekin. Eta azkenik postre osasungarri bat, fruta brotzetak. Zergatik parte hartu nahi dugu, gazteek honen elikadura erronka lehiaketa parte hartzen. Bere aukera gure proiektuan elikadura jasangarriarekin eta osasungarriarekin partekatzen da. Parte har dezakezue animatu jasangarri erronkara eta elkarlanean ideiak sortu etorkizun berri bat eraikitzeko. Animatu. Guretzat, elikadura osasungarria eta jasangarria ez da soilik baizik. Etorkizunerako beharrezko pausoak. Zuen ideiak espero ditugu.